Zertaz biziaiz, Mikel? Bueno, nik crossfiteko irakaslia naiz, Tolosan, anaiakin niteut lana. Eta crossfitakin hasi ginen bilek topea, eta bion artian zangen duen, ez bat dugu bat irekitzen. Gehi izan zen bere ideia, beha da, mas lantzatuago da, eta beha esan zen, Mikel, zeiru hitzen. Aurrea, eta gainea ondo ziak, ez da? Gaur egun azkenian crossfit eta horrek izton arrakastazekak, Izton arrakazta, modan dago, eta jendia super guztua dago. Gainera Tolosan jendia super majoa, super kirolaria, super euskaldunak, eta oso guztua gaude egia esan. Osea, ezin hobe, ez da? Gainea, kirolaria izela, beti gustatu zaikela, eta hortan lan aitia, hau guztua ordun, Pasada bat. Zenbat ordu segun eta nola iteitu zuen ordutegiak eta? Baitugu bai goizez eta bai arratsaldez, eguardian bai ordu pare ematen jugu. Anaia eta niola itugu, bate oten da goizez, besti arratsaldez. Eta beti... Eta nola itezuen, beti bat arratsaldez besti goztez, astero aldatzen? Hoi da, astero eta larun batetan bai irekitzegu. Hirugarren turnuak gau ez, no? Ez ez dago. Baina ez eman ideia, porque... Anaiak esen tutia, ez da? Hoi da. Goizeko 6etan irekitzen bazu, etorriko dia ere bai. Azkenian, bai. Eta ze ikuste zuen, hor gaina dek kirol bat, baitu, emateulako horra dala, baino... Jo, nik etxek egate zer lasa egiten. Beti egurra gehiagin maten itxon, minak inbukete. Inberdik ere bai, lasa egin ariketak eta ondo egin, ez da? Hoi da. Gauza hoi da, hasieran ezin dezu bestekin ez konparatu ez ezer. Zu inbertzu irakaslea esate izuna, eta oso lasai hasi, porque movimenduak, denean bezala, ez? Osea, ikasin berdia oso ondo. Bestela txarreakoek, no? Hoi da, eta arriskutsua da, baina gaizkiten badezu. Irakasleon bat baldin akazu, buru pixka batekin juten bazea, beti osasuntsua izango da. Baina gero nire bai ikuste jatena hordek, gaur egun emateu jendia crossfitea jutek, zezen bat bezala jartzea eta ez dakize, eta hori pixka gaixotasuna bihurtzen ez tekai. Hoi da mitoa bezala, azkenian. Ez da fuerte hoteko, da osasuntxo hoteko. Jendiak ustu, kriston erokeriak iten diela, esaten zu crossfit, emateu kamioi neumatiko bat altza berdezula ja, azteko, ez? Eta ez da hola. Inbiar betu pesak bakarrik barrakin, bakarrik barrakin, no? Noski bai, ez. Eta lasai hartu, edo barri gabe. Eskobakin, no? Osea, lasai. Bai, total. Azkenian hoi da irakaslean lana. Hoi ikustea. I horren gainean ibiltzea, ez da? Ber nola ziaken hori?